Ondo etorriak Kristau Alkartera. Agur bero bat, Isorretako San Miguel parrokia honetatik, telebistaren bidez gugaz bat egiten dozuen guztioi. Gure herri askotan, sustrai luzea dituan jaia ospatzen dau gaur elizeak. Herriaren jakinduriak argi ulertu dau Andra Mariaren garrantzia, bera fededunaren ama eta izpilu delako. Ez jaku ez errez egiten gaurko evangelioan mesua onartzea, bidean jarri behar dugu. Eroso bizitzea dugu gogoko, eta jainkoak erosotasunak iztera konbidatzen gaitu. Guru mundutxoetan itxiak bizi garano, besteen gana urreratzeko deia jasoten dugu. Hori da Mariaren jarrerea, jaunaren nahia baietza emon eta gero, momentuan joan zan Isabel lehengusinaren etxera. Hurrengo hilekoak gogoratuko duguz gure otoitzean. Badiola Albizu familiako difuntuak, Floren eta Tomas, Pilar eta Ángel, Mateo eta Maria, Alberto Izegirre, famili bateko difuntuak, Aldekoa Otalora, Zamalloa, familiako difuntuak, Agustin Aio. Gaurko elizkizunak gure bihotza jaunaren esanetara zuzendu daiala. Goiuriko Andra Mariaren babespean jartzen gara, zutunik eta abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Zinire maiteoko ondo etorria ospakizunetara, gaur ospatzen ari gara jaunaren jai, jaunaren ama jai haundia. Eta orain, az gaitezan, izilune baten, gero utzi egite guztia gogora ekarri daiguzan, eta eskatu deiogun jaunari barkamena. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bihaldua, erruki jauna. Pekatari ere egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskumaldean zaituguna, erruki jauna.
Erruki dakigula jainko guztiza altxua eta gure pekatua, parkaturik eroan gaizala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrera gizonari. Egin dagigun otoitz. Jainko algustidun betikoa, zeruko aintzara eroan zenduan, Maria Virginia, zeure semearen ama, iguzu goiko ondasunak bilatu da eguzala beti, aregaz batean zeruko zoriona lortu dagigun. Zure seme Jesu Kristoren bitartez. Apokalipsia liburutik. Edegizan jainkoaren santutegia zeruan, eta haren itunkutza agertu zan santutegian. Seinale handi agertu zan zeruan. Emakume bat eguzkiz jantzita, iretargia oinazpian eta 12 izarreko koroa buruan. Umedun egoan eta erdiminez eta umegintzako oinazez, garrazika ziarduan. Beste seinale bat be, agertu zan zeruan. Eren zuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adar ebazana, eta buruetan koroa bana. Bere bustanez, zeruko izarren berena arrastak hartu eta lurrera jaurti eban. Eren zugea, umea izateko egoan, emakumearen aurrean gelditu zan. Jaio orduko semea irunzteko. Emakumeak semea izan eban. Herri guztiak
burdinazko makilaz gobernatuko dituana. Hartu eban semea eta jainkoaren tronuraino eroan eben. Emakumeak barriz, basamortura egin eban iez. Han, leku bat prestatu eutzon jainkoak. Orduan, ahots handia entzun eban zeruan esaten. Orain, etorri dira gure jainkoaren salbazioa, indarra eta erregetza, eta beraren Mesiasen agintea. Jaunak esana, San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo epistolatik. Zenideok, biztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik biztuko diranean lehen frutu. Izan be, heriotza gizon baten bidez etorri zanlez, gizon baten bidez etorri da hildakoan biztu erabe. Eta adamegaz daben alkartasunagaitik gizaki guztiak hiltzen diran lez, Kristogaz daben alkartasunagaitik guztiak bihurtuko dira bizira. Baina bakoitza bere sasoian, lehenengo Kristo, lehen frutua danez. Gero Kristorenak, hau barriro etortzean. Gero, azkena izango da, Kristo jainkoaren kontrako nagusitza. Aginte eta indar guztiak ezerestu ondoren. Jainkoaitari erreinua emongo deutzonean. Kristok errege izan behar da. Jainkoak arerio guztiak haren oinazpian ipini arte. Azkena ezerestuko dan
arerioa eriotza izango da. Izan be, gauza guztiak haren menpea jarri ditu jainkoak. Jaunak esana, Alleluia, alleluia, Maria zerura jaso izan da, pozik dagoz gu aregaz, pozik dagoz aingerua. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi aretan, Maria Jagi eta bizkor mendia aldera joan zan, Judako herri batera, eta Zakariasen etxean sartuta, Elisabeti agur egin eutzon. Mariaren agurra entzun eban orduko, saltu egin eutzon Elisabeti zeinak zabelean. Elisabet Espiritu Santuaz betezan, eta esan eban oio handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure zabeleko frutua. Nor naz ni nire jaunaren ama, ni ikustera etortzeko. Zure agurra nire belarrietan heldu orduko, saltu egin deust umeak posez zabelean. Zorionekoa zu, jaunak esan deutsona, beteko dala, sinistu dozulako. Mariak esan eban, goratu egiten dau nire harimak jauna, posaren posez daukat nire barrua, ze jainkoan da nire salbazioa, ikusi dauta mirabi honen ezereztasuna. Horregaitik, zorieneko deituko nabe, gaur danik gizaldi guztiek, ze handiak egin deustaz ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukiak gizaldiz gizaldi begirune deutxoenen gana. Berbesoaren indarra erabili dau, buru barruk arroak ondatu ditu, bota ditu euren aulkietatik ahaltzuak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu gozeziranak, eta esku utzik bialdu aberatzak. Lagun etorri jako bere morroi Israeli, bere errukiaz gogoraturik, alan eutzien gure gurasoi berbatua, Abrami eta ondoregoei betiko esana. Mariak, 3 hilabete inguru egin eban Elisabetegaz, gero etxera bihurtu zan. Jaunak esana, zenide maiteok, lehenengo irakurgaiak, harrigarrizko emakume baten irudia aurkezten deusku, iruipinaren ardatz, beragandana hartzen da usentzua. Kristau tradizioak irudi horretan Maria ikusi dau, jainkoaren egitasmoa onartu, eta harekin modu paregabean lankidentza jardu eban emakumea. Baina evangelioa gogorazten deusku, Mariaren handitasuna ez dagoela privilegioetan, haren erantzunean baino. Aingeruaren mezu jaso eta berehala ez da bere baitan itzita geratzen, ez da bakarrik bere burua sarduratzen. Jaiki eta bidean jartzen da, Isabel languzinari laguntzera doa.
Hor daukagu gaur eguneroko irakaspena handia. Guri askotan, geure mundu txikietan bizitzea gustatzen jaku, geure arazo, estura eta segurtasunetan sartuta, baina jainkoak geure baietatik atera eta besteengana aurreratzera gomidatze gaitu beti. Mariak bide hori erakusten deusku, benetako fedeak ez gaitu mugatzen, ereikatasunera bultzatzen, baino ez gaitu barkatzen, hurbildu, bakartzen barkatu, ez gaitu bakartzen, hurbildu eragiten baino. Ez deusku gugan bakarri pentsatzera eroaten, gure bizitza besteen zerbitzura jartzera baizik. Isabelen etxera heltzean, magnifikat gertatzen da. Mariak ez dau bere buruaz berba egiten, jainkoak eta ark giza historian egiten dauzan, gauza miresgarrei buruz egiten dau berba. Autortzen dau jainkoak apala goratzen dituala, txikien ondoan jartzen dala, eta bere promesak betetzen dituala. San Paulo bigarren irakurgaian Kristu piztu dala eta heriotzea garaitu dauala gogoratzen deusku. Eta gaur ospatzen duguna, Kriston garaipen hori bete-betean Maria gauzatu dala da. Itxaropen jai da jasokundea, sufrimenduak, denboraren joanak eta heriotzak ez daukiela, gure bizitzari buruzko azken hitza gogorarazten deusku. Azken hitza jainkoarena da. Horregaitik gaur, Maria ikustean, ez dugu zerua bakarri begiratzen, lurrean gu egiten ari garen bidea ere begiratzen dugu. Jainkoari adientzun, harengan konfiantza izan, eta bere bizitza besteen zerbitzura jarri eban, emakumearengandik ikasten dugu. Ospakizun hau amaitzean, ideiarraz hau eroan daigun geugaz. Mariaren antzera, gube jaikita bidera urtetera deitua gagoz, gure inguruan dagozenei itxaropena, laguntza eta hurbiltasuna erobanez. Izan be, jainkoaren bizitza zabaltzen dutxonak, anai arrebei be zabaltzen deutzue. Sinisten aldo zube, jangoiko aita, zeru lurren egilea. Ezkerra jaunari, sinisten Jesucristo gure jauna, guztion gaitik urutzean hileta piztua. Ezkerra jaunari, sinisten aldo zube, Espiritu Santua, Eleiza Santu Katolikoa, hien piztuera eta betiko bizitza. Eta orain Goiuriko Andra Mari bitarteko dogula, zuzendu daiguzan gure eskaria jangoiko aitari. Eleiziaren alde, Mariaren antzera, gaurko munduan, itxaropenaren ezaugarri izan daiten, eskatu diogun jaunari. Txain.
edozer arrazaiarengatik sufritzen dagozan gizaki guztien alde. Batez ere, telebistaren bitartez, zuen etxeetan, ospitaleetan eta egoitzetan dagozen gaixo eta edadutuen alde. Eskatu diogun jaunari. Herrietako agintarien alde, bakegileak izanik mundu zuzenagoa eta askeagoa egiten ahalegindu daitezala, eskatu diogun jaunari. Gure parrokiako alkartearen eta ospakizun honetan alkartuei dagozanen alde. Goiuriko Andra Mariaren zaindaritzapean, beraren antzera, Jaingoikoari baietza esaten dagigula. Eskatu diogun jaunari. Begira erreguak daukasun herri honi, eta emoiguzuz zeure doairik ederrenak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenedeok egindaigun otoiz guztio batean, Eleiza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Egingak izuz jauna, Dio zabal eta esker honeko, zuk emondu euskuzun guztia, barriro zuri eskaintzean. Zugan dugun fedearentzat ez daitezela izan oztopo, gure ondasunak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokida baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak emotea. Jauna aita guzti santu, Jainko algustidun betiko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur Maria Virginia Jainkoaren ama,
zerura jaso izan data. Egun baten aintzaz betea izango dan, zure leizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta pos iturri dau bera, orain dino bidean erromez doan zure herriak. Izan ere, ez dozu itzi hilobian usteltzen zure semea bizi guztien sortzailea miragarriro sortu eban ama. Horregaitik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dogula. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizuz bada, santo giarda honek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz ta odol, egin daitezan guretzat. Berak saldu ebenean, ta bebere gogoz kurutxera joiala, ogia hartu, ta eskerrak emonez, zatitu eban, eta bere ikasle emoneutzen esanez. Hartu izu eta jan guztio kontatik, hau neure gorputza data, zuentzat emongo dana. Era berean afalondoan kalizarturik, barriz ere eskerrak emonez, bere ikasle emoneutzen esanez. Hartu eizu eta edan guztio kontatik, hau neure odolaren kaliza data, itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatua parkatzeko izuriko dana. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa,
Horregatik, Jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen deutzuguz. Zuri eskerrak emonez, altaran zeure zebiltzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen deutzugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat izan gaizala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoan zeure leizea. Eroaizu maitasun osora lehoi gure aita santuarekin, Joseba gure gotxainarekin, teleiz gizon guztiekin batean. Baita izan gogoan, Jauna, mundu honetatik zeogana eroan dituzun, Badiola Albizu, familia hildakoak, Florenta Tomás, Pilar eta Ángel, Mateo eta Maria, Alberto Izagirre, familia bateko difuntuak, Aldekoa eta Lora hildakoak, Zamaioa, familia hildakoak, eta Agustin Aio. Zeure zerbitzariak, eriotxean zure semearekin bat egin daben ezkero, biztuera ere berarekin bat izan daitezala. Era berean izan gogoan, Jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure zenideak eta hildako guztiak ere. Hartu egizu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakiguzarren gu guztio betiko bizitza jaritzi daigun, Jainkoren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diran santuekin, eurekin batera goratu zaiguzan, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aitar guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, bildur barik kanta dagigun. Gure aita Ataragagizuz, Jauna, gatz guztietatik, emoi guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbibizi gaitezan, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko dan zain gagozala. Jesu Kristo gure Jauna, zeuk esana da apostuluei, bakea izten deutxuet neure bakea emoten, begira zeure leizaren sinizmenari, eta ez gure pekatuei, eta zeure gogoa danez emoio solizari bakea emon batasuna, errege bizizara eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin, emoio zue bakea alkarri.
ona hemen jangoikoren mildotza, ona munduko pekatua kentzen dagoana, zoriontxua jaunaren maira deituak. Nien ez Dios, umeretzea saltzeko, nire zaizuz bat eta osatuko naz. egin dagigun otoitz. Biderako sakramentu hartu dugu jauna, iguzu Andra Maria zeruratsuaren otoitzez, berbizkundearen antxara heldu gaitezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maria zeruetara igozan Jesus bere semearen antzera. Kristinauok be esperantza horregaz bizi gara, gure amalez, egunen baten, bat egin dugula gure sortzaileagaz. Festaburu honetan, Andra Maria zoriontzen dugu. Mendez mende Kristinauok amagana joateko erabili izan dugun otoitzagaz. Agur erregina, gure bizi gozo eta itxarpena. Salve.
Jauna zuekin. Bedeinkatu zagiezala jangoiko alguztidunak, aitak ta semeak ta Espiritu Santuak. Zoaze jaunaren bakea,